Ezkerraldea garai batean Euskal Herriko industrializazioaren epizentroa izan zen. Hemen sortu zuen Euskal Herriko gunerik industrialein potentena. Eta gaur-gaurkoz errealitatea zeharo ezberdina da. Gaur adibidez ezkerraldean merkatalgune handien eren bat kokatuta daude. Eta aldiz, industriaren pisua gure barne produktu gordinean oso bajua da. Hiriburuak kenduta bajuena Euskal Herriko eskualden artean. Hori ezin dugu onartu. Hori ez da kasualitatea. Horren atzean, datu horien atzean, izkutatzen da urtetako politika. Edo politikarik eza ezkerraldearekiko. Instituzioek alboratu egin dute ezkerraldea eta ez dute inolako aposturik egin gure eskualderen alde. Horregatik gaur hemen gaude eskatzeko ezkerran aldeko politika aktiboak eta bereziki Eusko Jaurlaritzari exigitzeko industria erakartzeko ezkerraldea politika aktiboak egiteko. Horregatik gaude bi puntu simbolikoen arteko mobilizazio batean. Alde batetik gure atzean labe garaia daukagu. Garai bateko ikurra. Garai horretan dudarik gabe argi ilunak egon ziren, baina industria sendo zegoen ezkerraldean. Baina ez gara geldituko atzera begira. Hau ez da lehenaldean aldeko ospakizun bat, baizik eta etorkizunaren aldeko aldarrikapen bat. Horregatik amaituko dugu La Navaleko orubean. Hor egia da desindustrializazio prozesu bat burutu dela azken urteotan, baina uste dugu esparru hori, orube hori, badela aukera esparru bat industria berritua, industria teknologikoa, etorkizuneko industria ezkerraldera erakartzeko. Horregatik dei egiten diogu Jaurlaritzari gogor borrokatzeko esparru horretan jarduera industrialak berreskuratzeko. Ezin dugu permititu zonalde horretan jarduera logistikoak egitea. Horrela eskatu zuen Jaurlaritza eta horrela eskatzen diogu berriro Jaurlaritzari. Eta gaur ingurumenaren egunean ezin dugu ahaztu etorkizuneko industria ez dela lehengo industria bezalakoa. Oinarritu egin behar dela pertsonen eta ingurugiroaren errespetuan. Horregatik gure apostua da etorkizuneko industria berde eta teknologikoaren aldekoa. Ezkerraldean horrelako industria egin behar du, soilik hortan gure ongizatea oinarritu dezakegulako.